Gaurko agerraldiak helburu bikoitza dauka. Batetik, Rikardo Etxepare aretoa ekimenaren berri ematea. Eta, bestetik, uda ikastaroen baitan hezkuntzako profesionalentzako egingo diren ikastaroak aurkeztea. Rikardo Etxepare, gure udako ikastaroen bultzatzaile handienaren omenez prestatu ditugun ekintzen berri emango dugu. Horrela, Miramar jauregi honetan urtero egingo den hitzaldi honek Etxepare irakaslearen izena izango du eta uda ikastaroen inaugurazio ekitaldia egiten den bezala, edizio bakoitza nazioarteko aditu baten hitzaldiarekin itxiko dugu aurrerantzean. Ekimen berri honek Rikardo Etxepare aretoa izena izango du. Bestetik, edizio honetako ikastaroak aurkeztuko ditugu, bereziki hezkuntza sektoreko profesionalei zuzendutakoak. Dakizuenez, ikastaro horiek Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailarekin elkarlanean antolatzen ditugu, eta lankidetza hori handitu eta indartu egin dugu eta sinatu genuen akordioa berritu ditugu. La figura de Ricardo Etxepare es, sin duda alguna, una de las más relevantes en aquella generación de universitarias, universitarios e intelectuales, muchos de ellos, por cierto, radicados en Guipúzcoa, que crearon literalmente la Universidad del País Vasco tal y como la conocemos hoy. Director de la entonces denominada Escuela Universitaria de Ingeniería Técnica Industrial, Ricardo, sobre todo, dejó impresa en nuestra universidad una huella permanente. Uda ikastaroak, los cursos de verano. Y esa huella va a permanecer, está permaneciendo en la identidad más íntima de nuestra universidad pública y que se prolongará, seguro, en tanto esta exista. Él a menudo recordaba su viaje legendario en 1980, cuando acudió como invitado a los cursos de verano en Santander. Y en el viaje de regreso contaba que no se quitaba de la cabeza la idea ambiciosa de alumbrar aquí en Donostia una experiencia parecida. En esos momentos igual era difícil sospechar que ese proyecto en gestación que asomaba en la conciencia de Ricardo Etxepare, se iba a convertir en uno de los frutos más consistentes y prolongados en el tiempo de nuestra universidad pública. Desde la primera edición, en 1981, que se contó con 9 cursos, hemos pasado a las casi 200 actividades de la edición de 2024. Y si en 2021, con motivo de la 40ª edición, hablábamos de que habían participado 288.000 personas a lo largo del tiempo en los cursos, con la previsible participación de este año estaremos ya cerca de alcanzar las 350.000 personas participantes. Todo un éxito, por tanto, que nos lleva a reconocer y agradecer a su promotor el impulso que supo dar a este proyecto extraordinario. Hoy presentamos también el programa de cursos dirigidos a profesionales de la educación y dentro de los programas Aprender para Enseñar y Prest Gara. 17 cursos de los que luego Itziar Alkorta nos dará una información más detallada. Por mi parte, no querría acabar sin agradecer al Departamento de Educación del Gobierno vasco su colaboración en esta oferta académica y la renovación del acuerdo que comentaba antes y que llevamos adelante, y mostrar, desde luego, nuestra mejor disposición para reforzarla en el futuro. Eta nire aldetik gehiagorik ez, eta orain Donostiako alkate jaunak dauka hitza. Erretore andrea, erretore orde jauna, sailburua, uda ikastaroetako zuzendaria, eskerrik asko gaurko agerraldi honetara gonbidatzeagatik, baina batez ere eskerrik asko izan dezuten ekimen honegaitik. Nik askotan esaten dut eta harrotasunez, ez, gure hiria geroz eta gehiago zientzia eta ezagutzaren hiria dela eta badauzkat uste dut arrazoiak hori esateko. Baina hori horrela baldin bada da, pertsona batzuek, eta hemen erretoreak aipatu ditu, bisioa izan zutelako bere momentuan. Eta horiek merezimenduz oroitzen ditugu, lekuei haien izenak emanda, eta kampusean badituzute hainbat azpiegitura pertsona horiek gogoratzen dituztenak, ez? Horiek izan ziran gure hirian unibertsitate publikoa izatearen aldeko apustua egin zutenak, eta horri esker, gaur Donostiak esan dezake zientzia eta ezagutzaren hiria dela. Eta Ricardo Etxepare, horietako bat izan zan zalantzarik gabe, ez? Eta zer gutxiago, gaurkoan aurkezten den ekimen hau egitea baino. Ricardo Etxeparek sortu zituen udako ikastaroak, gure nortasuna markatzen duen zerbait da hori, eta jauregi hau, denok beste erabilera friboloetara, fribolo eta goratara zuzenduta zegoena, orain baita ere ezagutza gune bihurtzea ahalbidetu zuen, ez? Beraz, hemen bera oroitzea erabat merezitako gauza da, eta horregaitik, gaur berari eskerrak adierazi nahi dizkiot, Ricardo Etxepareri, berak egindako ekarpen handiagatik, gure hiriari egindako ekarpen handiagatik, eta poza adierazi, ekimen hau aurkezteagatik. Ricardok bazuen Donostiako udalaren aitorpena ere, bere garaian urrezko danborra eman genion, baina nik uste gaur hemen ere justizia egiten dala ekimen hau aurkeztuaz. Beraz, nire aldetik besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko zure hitzengatik, <clears throat> alkatea. Eta orain hezkuntza sailburuari dagokio hitz egitea. Larratz jauna. Eskerrik asko, bai Donostiako alkatea eta Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, errektore ordea, eta udako ikastaroen zuzendaria, gonbidatuak, jaun andreok. Euskal Herriko Unibertsitatea zoriondu nahiko nuke lehenbizi udako ikastaroen beste edizio eder bat antolatzeko egindako ahalegin guztiagatik. Bai, orain bai. Ez. Badakit oso errotuta dagoen topagune badela, baina badakit era berean egunero ez bada lanarekin jarraitzen atzera egiteko arriskua dagoela. Beraz, zorionak errektoreari eta baita ere ikastaroen zuzendaria den Itziar Alkortari ere, eta nola ez, eskertza baita ere alkateari, udaletxeak daukan gurekiko eta gure sailarekin, batik bat daukan harremanarekiko ezagutza, ikerketa, leheno aipatu dugun modua. Aurtengo edizioa berezia da, zalantzarik gabe. Ricardo Etxepareri egingo zaion aitortzak ondo merezitako errekonozimendua izango du. Eta nere mahaikideak esan duten bezala, guztiz merezitakoak. Aipatu den moduan, udako ikastaro hauen bultzatzaile izan zen, baina beste gauza askoren dinamizatzaile ere izan genuen Etxepare jauna. Beti ere hezkuntzari eta ikerketari lotuta. Ezagutzaren transmisioaz arduratu zen, eta gizarteak ikerlarien lanetan izan behar zuen ezagutza ere azpimarratu egiten zuen. Umila, langilea eta jakintsua. Asko pozten naiz edizio honetan egingo zaion omenaldiagatik. Creo que Ricardo Etxepare se ha ganado con creces este reconocimiento que le hace la Universidad del País Vasco, los cursos de verano. Ha sido un referente para muchos y sobre todo fue una persona que se esforzó por divulgar lo que él sabía y lo que también sabían y nos podían acercar los demás. La divulgación científica marcó su trayectoria, además de, como ya se ha dicho, impulsar unos cursos de verano que son santo y seña de nuestro sistema educativo y de nuestra sociedad. Este sentido homenaje a Ricardo Etxepare es un legado para las generaciones que no tuvieron la oportunidad de coincidir con su trayectoria profesional y vital. Guk, hezkuntza sailetik, umiltasun guztiz, baina gogotsu,. Udako ikastaroekin dugun aspaldiko erlazioa elikatzen jarraituko dugu. 40 urte baino gehiago dira jada. Ikastaro hauei forma emateko helburuarekin elkarlanean ibiliz. Orokorrean udako ikastaroak bultzatzen antolakuntza taldetik, baina gure arlo propioari dagokionez hezkuntza munduko gaiak aurkezten. Hezkuntza arloko edukiak bereziki hezkuntza munduko profesionalei zuzenduta egoten dira, baina mundu guztiari zabalik, noski. Ikasteko interesa duen edonor ongi etorria izango da gure ikastaroetara. Edizio honetarako 17 ikastaro antolatu ditugu. Irakasteko ikasten eta prest gara programa barruan. <clears throat> Beti bezala, askotariko edukiak aukeratu ditugu, beti ere gure profesionalen etengabeko formazioan interesgarriak izango direlakoan. Batzuk bertatik jarraitzekoak, beste batzuk telematikoak. Euskeraz eta gaztelaniaz, denetari dugu, beti bezala. Eskura duzue egitarau guztia eta bertan eduki guztiak aurkitu ahal izango dituzue. Esaterako, haurren parte hartzea landuko da ikastaro batean, haurren parte hartze hori erronka bezala hartuz eta baita haurraren eskubide bezala. Edo heriotzaren pedagogia ere landuko da, Nerea Erkiagak zuzenduta. Ebaluazioa ere jorratuko da edota antzerkiaren balioa ikasleen formazio prozesuan. STEAM formazioak ere izango du bere protagonismoa, badakizue, Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Ikasleek kendu diezaieten beldurra eduki horiei nola animatu ikasleak STEAM edukietara, batez ere neskak. STEAM estrategia bultzatzen dugu hezkuntza sailetik eta hor kokatzen da ikastaroa. Por citar alguna otra propuesta, se abordará la cultura digital de la juventud y su repercusión en la socialización y educación afectivo-sexual desde la perspectiva feminista, con la colaboración, como no, de Emakunde. Analizaremos el ayer, el hoy y el mañana del suicidio, bajo la dirección del vicerrector del campus de Guipúzcoa, Agustín Erquicia. Hablaremos de la dislexia y de las discapacidades sensoriales. Exploraremos un asunto cada vez más relevante como es hablar en público, con seguridad y claridad. O por citar alguno más, también profundizaremos en la relación pedagógica entre el propio profesorado. No he citado todos los cursos, pero como decía, están a su disposición en la página web de los cursos de verano. Por ir resumiendo, pretendemos ofrecer un catálogo de cursos que resulte atractivo, que esté ligado a la realidad de los centros, a los debates, a las preocupaciones, a las dudas de hoy en día. Que los y las profesionales que acudan sientan que su formación, su conocimiento se ha visto reforzado, siempre en beneficio del alumnado, de los chicos, de las niñas que le esperan en el aula. Azken finean hori da gure helburu nagusia, gure ikasleek, gure gazteek, gure haurrek ahalik eta formazio egokiena jasotzea une oro, haien formazio ibilbide guztian zehar. Eta horretarako ondo formatutako irakasleak behar ditugu, etengabe ikasteko, formatzeko gogotsu, alegia. Uste dut bide onetik goazela eta seguru nago beste behin ere, beste edizio batean, ikastaro hauek erantzun bikaina jasoko dutela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta orain bukatzeko uda ikastaroen <clears throat> zuzendari Andrea Itziar, zurea da hitza. Eskerrik asko, errektore Andrea, egun on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Plazerra da benetan uda ikastaroen 43. edizio honetan, eskura jarriko ditugun 200 ikastaro hauen berri ematea. Ikastaro hauek denetariko publikoari zuzenduak eta askotarikoak dira. Ekainaren erdialdean hasiko dugu gure ibilbidea eta irailaren amaiera arte luzatuko da aurten gure programazioa. Ikastaro multzorik handiena beti bezala hemen egingo dugu, Miramar jauregian, gutxi gora behera 100 jarduera eskainiko ditugu, eta gainerakoak hiriburuetan izango dira, Bilbon, Gasteizen, Baionan egingo dira aurten hainbat ikastaro, baina hirietatik kanpo ere, geure ibiltariak programan joango gara hainbat enklabe interesgarrietara. Arantzazura, Azpeitira, Beasain, Bermeo, Gernika, Hondarribiara, Lesaka, Ordizia, Plentzia, Zaldibia eta abarretara ere hedatuko da aurten gure eskaintza. Garaiko desafioak oinarri harturik, askotariko gaiak izango dira hizpide uda ikastaroetan aurten. Garrantzia berezia izango dute iraunkortasunak, 24 ikastaro eta 12 jarduera irekirekin, adimen artifizialak, zeinak erabat zeharkatzen baitu geure programa aurten, eta baita gerren harira urratzen ari diren giza eskubideek ere protagonismo handia izango dute. Azkenik, kulturak eta arteak. Hizpide izango ditugu aurten hainbat euskal sortzaile, hala nola Txillida, Basterretxea, Martin Santos edo Urretabizkaia besteak beste. Horrez gain, esperientzian oinarritutako gazteentzako ikastaroak programatu ditugu. Hala nola, Saltillo itsasontzian hirugarren urtez egingo dugun ikastaroa. Eta beti bezala, profesionalentzat zuzendutako etengabeko prestakuntza. Sailburuak aipatutako hezkuntza ikastaroak hor ditugu, baina baita justizia, osasuna, ekonomia eta enpresari buruzkoak ere. 1400 aditu baino gehiago pasako dira aurten ere geure geletatik. Beren ideiak publikoarekin partekatu eta eztabaida sustatzeko. Bukatzeko esan, uda ikastaroen izena emateko epea zabalik dagoela jada, eta bereziki azpimarratu nahi nuke 25 urteko gazteentzat zuzendutako eskaintza, edozein ikastarotan apuntatu ahal badira, 25 eurotan, eta azkeneko egunetan gaude. Maiatzaren 31an amaitzen baita azkeneko plazak ditugu eskaintzeko. Eta noski hezkuntza sailari behin berriro ibilbide honetan geurekin egoteagatik eta ekimen sendo honi Ricardo Etxepare aretoari bultzada emateagatik bene-benetan eskerrik asko. Para esta edición número 43 de los cursos de verano hemos programado 200 actividades de temáticas variadas y dirigidas a muy diferentes públicos. Los cursos comenzarán a mediados de junio y nuestra programación se prolongará hasta fines de septiembre. Ofreceremos el mayor bloque de cursos, como siempre, en el Palacio Miramar, cerca de 100 cursos, pero el resto se desarrollarán también en las otras capitales, en Bilbao, en Vitoria-Gasteiz y en Bayona, y nos acercaremos a otros enclaves importantes de nuestra geografía, como Aránzazu, Azpeitia, Beasain, Bermeo, Guernica, Hondarribi, Lesaka, Ordizia, Plencia, Zaldibia, entre otros muchos. Tomando como base los desafíos de nuestra época, en esta edición los cursos de verano abordarán temas muy diversos. Este año cobran especial importancia la sostenibilidad, con 24 cursos y 12 actividades gratuitas abiertas, la inteligencia artificial que atraviesa el conjunto del programa, los derechos humanos al hilo de las guerras que amenazan a las poblaciones civiles y especialmente la cultura y el arte, donde hablaremos de la obra de creadores vascos como Chillida, Basterretxea, Martín Santos o Urretabizkaia. También este año hemos programado cursos experienciales para jóvenes como la travesía marítima que realizaremos a bordo del Saltillo con alumnos de la UPV y de la Universidad de Burdeos. Y, como siempre, cursos de formación continua para profesionales, los cursos de educación ya citados por el consejero y otros cursos especializados relativos a justicia, a sanidad, a economía y a empresa. En total, serán más de 1.200 las expertas y los expertos que nos visitarán este año para compartir sus ideas con el público y fomentar el debate. El plazo de inscripción para los cursos está ya abierto. Quiero subrayar que nuestro programa especial de 25 euros hasta 25 años, se pueden apuntar en cualquier curso nuestros jóvenes. Finaliza ya el 31 de mayo, tenemos las últimas plazas y me gustaría transmitir que tienen a su disposición en nuestro programa la posibilidad de apuntarse en cualquier curso. Y no quiero terminar, naturalmente, sin agradecer muy especialmente este año la colaboración estrecha con el Departamento de Educación que nos permitirá homenajear. E iniciar una interesante trayectoria de conferencias en la sala Ricardo Etxepare, que permitirá clausurar los cursos de verano con un discurso importante de una personalidad que habla, como dice el consejero, de transferencia del conocimiento y nos permitirá además trasladar al conjunto de la ciudadanía las reflexiones que merecen estos grandes desafíos de la sociedad que en este momento nos preocupan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Itziar, eta orain zuen txanda da, galderarik edo... Ai. La serie de conferencias dedicada a Ricardo Etxepare va a consistir en una conferencia anual de clausura y no sé si se puede anunciar la de este año. La serie de conferencias Ricardo Etxepare efectivamente consistirá en una conferencia de altura, una conferencia internacional. La conferencia de este año todavía no la podemos divulgar, no la podemos difundir, pero sí sabemos que clausurará los cursos de verano y se producirá este tipo de conferencias todos los años, como clausura y, naturalmente, homenaje al que fue fundador Ricardo Etxepare. No, a finales de septiembre con la clausura. No, aún no, porque estamos cerrando las fechas con la persona que clausurará y, bueno, pues nos gustaría poder anunciarles próximamente tanto el nombre como la fecha de clausura. ¿Alguna pregunta más? Ez? Bueno, pues beraz berriro eskerrik asko etortzeagatik eta laster arte.